Seinale analogiko bat etengabe doa aldatzen denbara guztian zehar. Ikusi ditugu nola egin ditzak egun eraik eta aritmetiko pila bat horlako seinale jarraiekin. Badaude aplikazio batzuk ordea edo egoera batzuk behar dutela seinale honen balio zehatz bat denbora momentu konkretu batean. Eta balio hori mantendu beharko dugu neurketa bat egiteko, edo balio hori memoria baten gordetzeko, edo beste prozesamendu ezberdin bat egiteko. Adibide garbiena izan behar da seinale analogikoak digitalizatzerakoan aurrerago ikusiko dugun bezala. Tensio sonda eta memoria funtzio egiteko erabili dezakegu kondensadore bat eta etengailu bat. Etengailu hau itxita dagoenean, kondensadorearen tensioak jarraitu behar dio sarrerako tensio seinale honi, hemen ikusten dugun bezala. Etengailua irekitzen dugunean, kondensadoreak geratu behar da kargatuta momentu horretan zeukan tensiora. Eta isolatuta dagoenez, tensio hori mantendu egin behar du denborarekin. Gauza da, tazuek zuek ere pensatu dezakezue kondensadore txori oso sensiblea izan behar dela. Gure zirkuito simple hau hobetzeko pensatu dezakegu isolatzea. Eta hori egin behar dugu bi amplifikadore operazionalekin buffer konfigurazioan. Bai sarreran eta bai irteeran. Sarrerako operazionalak egiten duena da, kondensadoreak behar duen intensitatea berak ornitu. Horrela, sarrerako tensio iturri horrek bakarrik tensioa ematen du, eta ez du intensitatea eman beharrik, ez du potentziarik ematen irterako beste operatzen honek egiten duena da kondensadorearen tensioa isolatu. Hemengo sarrera erresistentzia altu horrek era egiten du kondensadore tensio hori ez deskargatzea eta buffer konfigurazio honetan hemen izan beharregu dugu kondensadorearen tensioa. Horlaxe, konektatu dezakegu beste etapa batzuetara eraginik izan gabe hemengo tensio honetan. Señale analogiko baten sonda eta memoria funtzioa egiten den zirkuito honen simboloa daukazu hemen. Hemen, seinale analogiko honen sarrera. V bikoitza izan behar da etengailua kontrolatzen duen seinalea, esateko no izartu beharko degun tensio seinale bat. Eta hemen irteera irakurketa horren tensio seinale konstantea edo jarraia, memoria bezala funtzionatzeko.